Etorri, Berria Telebistara, gaurkoan ere beste elkarrizketa digital batekin gatoz. Gaurkoan Ainhoa Tirapu dugu gurekin, Athleticeko atezaina eta berriki erretiroa hartuko duela iragarri duena, 15 denboraldi talde zurigorrian eman eta gero. Kaixo, Ainhoa. Kaixo. Bueno, Ainhoa, pasa dira ordu batzuk erretiroa hartuko duzula iragarri zenuenetik. Ze sentipen, iragarpen hori publiko egin eta gero? Ba, alde batetik lasaitasuna, zera bakia orain dela denbora desente hartuta neukan, baina faltasena zan komunikatzea. Eta beste batetik, ba, pixka eta harrituta ez, jaso dituan mezu guztiegatik, eta ez nuela enbesteko jartuna espero. Eta, Ainhoa, bueno, askok, goi mailako kirolari askok aipatzen dute, kosta egiten da alako erabaki bat hartzea, ez da, zure kasuan prozesu hori nola izan da, luzea izan da, edo aurten ba, denboraldia gora beratxua izateak eragina izan da, erabaki hartzea. Egia da, azkeneko urtetan beti izan duela zalantza hori edo beldur hori noiz hartuko nuen erabakian, nola hartuko nuen ea gai izango nintzen argi ikusten momentua, ez? Erabakia ez da erreza, eta beldurra ematen delako etorkizuna orain, ez? Baina zentzu horretan aurre denboraldi hau asko kosta zitzaidan, ez nuen futbolaz gozatzen den bezala, eta partidu baten ostean zanituen sentsazioak erakutsi ziaten baina momentua zela, ez? Ja balantzak ez zuela konpentsatzen eta ba, erabakia zela azkeneko urtea izango zela, eta horretik aurrera hasi nintzen gozatzen, ez? Lehen bezala entrenamenduetaz eta momentuetaz, jakinda azkeneko urtea zela, azkeneko txanpa, eta ezkutatu behar nola topera. Egia da gero denboraldia nahiko arraro izan dela, baina, bueno, erabakia ja hartuta zegoen. Ze partido izan zen hori egin, no? Euskal Herriko okupako finala. Eta pixka bat, egun batan aipatu duzu, mezu asko jaso dituzula, edukiagatik edo bidali dizun pertsonaren gatik ze bada mezurik bereziki unkitu zaituena edo beti hor gogoan izango duzuna? Ba, geratzen naiz pertsona gozala balio altuko pertsona bat naizela jan diatenekin, ez? Egia da, nire bilbideak kirol munduan izan dela eta bar, baina nire zer pertsona izatea da garantzua goa eta zentu horretan mezu asko jaso ditut, eta horiekin geratzen naiz, ez? Taldeki pilo bat, jokalari pilo bat behin ere aldagela nirekin ez dutela partek hartu, baina, bueno, zentu batean elkarrekin gaudela sentitzen dugunak, taldekide hoiak, eta bar, jende asko etorri da, beste kiroletako jendea baita, zein dut esan bat bakarra, niretzat guztiak izan dira garrantzuak, baina gira da, pertsona bezala altzeiten duen zenean zutaz, asko zere hobeagoak direla. Hamabost denboraldi pasa dituzu Athleticen, iritsi zinan lagunak eta Puebla taldean jokatuta gero. Nola duzu gogoan lehen egun hura lezaman? Lehen egun hura lezaman izan zen sinatzen etorri nintzena, ez? Instalazioak erakutsi zizkiatela, inoiz izmoela horrelako zerbait ikusi, ez? Dezaman bezalako zerbait ikusi mediku probak egin zizkiaten, fitxatu baino lehen, ja beste mundu batera etorrela ikusten zen argi. Eta oso berezia izan zen gurasoekin etorri nintzelako eta gurasoak oso atletizalea direlako baita. Eta, bueno, familiaren txategun garrantzitsua izan zen. Eta nola sartzen da bat, alako aldagela batean, ez? Zure taldekide haiek hiru liga irabaztetik zetozen, eta gazte bat nola sartzen da alako aldagela batean? Ba, pixkat lotxatuta, eta, bueno, egia da lehen urteko egoera ez dela oso samurra izan hasieratik, mugimendu nahiko zegoela aldagelan, baina beti parte sentitu naiz taldeaz, ez, hasieratik harrera oso nahinteatzen eta zentzorretan oso pozik. Urrungo denboraldian izan zen lehen liga eskuratu zenuena, guztira bi irabazi dituzu, bi liga horiek hitz batekin edo oroitzapen batekin definitu beharko bazenituzke, zein izan hori lateke? Ba, lehenengoa zirudien zela gertatu behar zena, ez? Eta ez denoen hainbeste gozatu niretzat, behintzat. Bueno, espero zan deniga hori irabaztea, ez? Badura azkeneko partiduan ez denoen garaipena lortu eta pizkatarrara izan zen ospakizuna. Baina daukadan bigarren hori bai gozatu genuela, duzte pillo zegoen ginelako bigarren, eta horri ikusten duzulako zenbat gustatzen den
ba, bueno, txapelketa berriro irabaztea, eta ze gogorra den ibilbidea, eta azken asko zere gozatu den dutu, asko zere gehiago. Piskat, tokatu zaizu ere futbolaren alde garratza bizitzea, lesioak, eta batez ere, San Mamesen, ba, zuen eskura zenutela, galdu zenuten liga hura, ez da, hori izan da behar da momenturik gogorrena, zure kirol ibilbidean? Bai, azkenean, bigarren geratzen zarenean askotan gogorra da, baina bigarren geratzea hori bederatzi jarun aldiz lehenengo izan da, eta zuretzean, eta zanen ez bete batean, ba, oso gogorra izan zen, negatzi bat egin duen egun horretan, goratze dut arrazalde oso antarrekin pasan genuela, ba, bueno, laguntzeko bat abestei. Eta horietaz aparte baita ere, ba, bueno, kopako final horiek galduta gogorra izan dira. Eta, Ainhoa, pixka bat, zer behar du atezain batek Atletikeko lehen taldera iristeko? Ez oso postu berezia da atezainarena klubean, zer behar du? Bueno, postua gogorra da hasiera batetik, ez? Eta esan behar zara, ba, mentalki oso indartxu, eta baita ere lortu behar duzu bizkat maia on bat mantentzea, ez? Ez izatea oso irregularra, ze bestelak ematen duen sentsazioa taldeari ez da oso ona, ni eta segurtasuna transmititu behar duzu beti atean, eta hori da zaiena, ze azkenean, Atletik bezalako talde batean, ba, ez dituzu aukera asko jasotzen partidu gehienetan, baina datuzenean fin egon behar zara, eta hori da zaiena atezak matentzat. Eta atzetik datuzenak nola ikusten dituzu, ez bakarrik atean, ez? Agurrean zenion, ba, bueno, eskat haiei lekua egiteko garaia dela, atzetik datozenak bai atezain postuan eta zelaiko beste postuetan, nola ikusten dituzu? Bueno, azkeneko urtetan ikusi dugu, ba, lesioak etorri direnean, gaztetxoei aukerak eman zaizkiela eta erantzun oso ona eman dutela, edo beste jokalari batzuk erretiratu direnean baita, eta zintu horretan gozain nago, zarrobiko lana oso ona da, eta etorriko dira jokalari oso onak etorkizunean baita. Eta, Ainhoa, pixka bat, tokatu zaizu emakumeen futbolak izan duen garapenaren parte izatea, bizitzea eta parte izatea. Aldaketa horietatik zein nabarmenduko zenituzke eta zeintzuk egin behar dira ezinbestean hemendik denbora gutxira? Bueno, tokatu zaizu, aitak esate du berandu etorri zaidala, baina niretzat behintzat bizitzea aukera ona izan dela ere garrantzitsua da, ez? Berandu, baina bizi dut. Egia da, pausu txiki bat eman dugula, bueno, txikia da hundia, depende nola biretzen duzun, baina bai garrantzitsua zela lehenengo espaloia jartzea, eta hortik aurrera asten jarraitzea, ba, genukan arriskua hau moda bat izateko, eta genuen ajokalariak zan, ba, itzarmena lortzea, zendotzeko gure txapelketa, eta menik aurrera, ba, bueno, garapen handiago bat izan dezakegu. Ikusiko dugun hori ateratzen garen egoera honetatik baita, ze emango dio emakumezkoen futbolari, ba, bizitugun pandemia honek, baina, bueno, seguruenik indartu aterako garela, eta gogoekin berriro, ba, bueno, gure espektakuloa ematea. Eta, pixka bat, zu parte izan zinen lanitzarmenaren negoziazio horretan, jokalarien bozera maile, pertsonalki, nola bizi izan zenituen hilabete luze horiek, Ainhoa, desgaste handikoak izan ziren, zakit, nola bizi izan zenituen? Batez ere azkeneko hilabetea, zirudien dena egin dazegoela eta bapatean desagertzen zen, berriko dena egin dazegoela sinetzea faltazela bakarrik eta bapatean atzera botatzen ziren, eta azkenek inuntzoraitik, hor, jakintasun hori azkenean gogorra egin zen, zerren duen ulertzen, zerraitik esen, ba, izarmena behingo sinatzen, eta hile gogorrak izan ziren azkeneko horiek, baina egia da, ba, luzatu egin dela pilo bat, baina, bueno, azkenean lortu dugu, eta alarma baino lehen sinatzea ere garrantzitsua izan da, ze horrek egin du jokalarien egoerak hobera joatea ertera joan baino lehen, eta garrantzitsua da hori baita, ba, jokalarien eguneko bizitzaren zat. Arriskoa ikusten duzu orain atzetik eta aipatu ditugun atzetik datozen horiek, Ainhoa, pentsatzea dena eginda dago badugu babes bat eta urrats horiek pixka bat geratzea edo etenaldi bat egotea garapen honetan? Ez, uste dut oso harriak izan garela esaten hau dala lehenengo pausua, ez? Eta mesu hori oso barnera dut daukagula jokalariak. Egia da, ba, bueno, generazioa pasatu diren denean, beti aurrekoak indutela lana zetozen jokalarien txat, eta horrela izango da beti, ez? Emakumezkoen futbolean horrela izan da,
entzindariak utzi diote, ba, bueno, gauza errezago zetozen egi eta horrela jarraitzen izango dela zaburu nago. Aipatu izan duzu eta horrekoan entzuten duzun beti lehenetxi duzula ez futbola ba, zure bizitzako beste esparruen gainetik, ez? Baina lortu duzu kimika lizentziatua izatea, arropa marka bat ateratzea, beste hainbat kontutan engaiatzea, nola lortzen da hori hainoa? Nola ateratzen duzu denbora futbola lehenetxi eta gero hori dena egiteko? Ba, gian, hartu behar duzun erabakia da, ba, denbora gehiago hartu duzula dibidez karrera bukatzeko, ez, horrek frustrazioa ez ekartzeko. Azkenean, zailatzen bat emakara zure klasekideen erritmora joaten, lortu dezakeguna dara, kistun frustrazioa ez zarelako duten, ez. Arri izan behar duzu zure helburua, antolatu eta aurrera atera alduzu meinean. Nik tokatu zitzaidan baita ere selekzioarekin partekatzea dana eta kentzen zean denbora pilo bat, ez. Horregatik arri izan nuen, ba, bueno, bost urte izan beharrean, gehiago izango zirela, baina bukatzeko gogoekin nengoen, eta ba, neuzan oso argi helburua, ez. Hori izan da nire bizitza beti, antolakuntza asko, disiplina asko, eta denbora libre gutxi, baina, bueno, libre genukanean, aprobetsatzen nuen, aldutzen nuen enean, ez. Zentzu horretan, azkeneko urte hauetan, ba, hobe bizitzen naiz, azkenean futbolaria bakarrik izatea eman dit privilegio hori, ez, denbora gehiago izateko nire lagunekin eta nire familiarekin pasatzeko, eta apotik baita beste alde guzti badako, eta ez bakarrik espresa eta bestea. Euskera ofizialtasuna, hortan ere nabarmendu izan zara, parte hartu duzu ekimen askotan, nola ikusten duzu gure hizkuntza ino? Bueno, desberdintzen dut beti Nafarroan ikusten dudana eta hemen Bilbon ikusten dudana, ez direla nire bi herrialdeak, ez? Nafarroan oraindik sentitzen dugu oso zapaldua dela hizkuntza eta egiten dugu borroka gogor aurrera ateratzeko, ze, bueno, ikusten ditugu gure eskubideak zapalduta, eta hemen Bilbon uste dut bizi dela pixkat diferente zentu horretan, ze ez da ikusten horren borroka gogorra, ez? Euskararen kontra, eta azkenean uste dut garrantzi pixkat guztia hau ematen diogula hizkuntzari. Niretzat, ba, bizitan doan egoera gatik, azkenean bizitan nire gurasoak ordu erdiko ibilbidea egiten zuten egunero ikastolara jateko aukera izateko, eta horrek egiten dit baloratzea beste zitu batean, ez? Eta uste dut, aurrera pausak eman behar ditugula euskaraz bizitzeko, ze euskaldun asko gaude, eta ez dugu behar bezala erabiltzen. Eta zein mezu bidaliko zenieke, ba, taldean geratuko dien horiei, bai zurekin urte asko daramatenei, Erika, Vanessa, gaztei, ere bai, eta zalei, ez? Ba, taldekidei jarraitzea orain arte bezala. Aurten izan duguan giro aldagelan oso ona izan da, piloa gozatu dut horretaz, eta ziur nago jarraituko dutela elkarri laguntzen aurten egin duten bezala. Gero eta profesionalagoak izango dira, eta gero eta presio gehiago jasango dute, eta prestatuta egon behar dira, eta uste dute, bueno, gauden bezala klubean, beti egongo garela lehiatzen, ez? Beti izate dutela, ba, bueno, atletik aurten ez daukain besteko talde ona, ez dakit zer, baina beti gaude hor goian, eta konfidentza asko daukat taldean. Daukagulako parekatuta, ba, veteranoen eta gaztetxoen arteko erlazioa, ez? Hori garrantzitsua dela talde batean. Eta, ba, zalei izango diet, orain beraiekin, ez, egongo naizela, guzti bat izango naizela beraiekin, eta, ba, eman diaten guztia saiatuko naizela datozen jokalariei ematen, ez, kanpotik, pozik nago jaso dudan babes guztiagatik, eta eskerrak eman nahi dizkiet baita, egin diate ibilbidea oso lagarria. Eta hemendik aurrera zera, no? Hemendik aurrera non ikusten du bere burua hainbatik apur? Galdera ona, ez? Ikusi beharko dut, lanean eszedentzia faktu nuen orain dela bi urte eta piku, bukatzen zait orain ekainean. Nire ikasketak ditut hor pixka eta parte, baina berreskuratzeko aukera daukat. Eta baita ere, ba, bueno, ateran dituen titulu batzuk, entrenadore bezala. Ez dakit nondik nora joango den nire bilbidea mendik aurrera, lasaitasunez hartu nahi dut behirare bukaera hau. Eta, bueno, telebiztan ere asko gozatu nuen udan, ez dut aukerak izango ditu dala erabakitzeko nondik gian daiteken, eta momentuz lazaitasun esatu nahi dut erabakia. Ba, mila esker arrekadatik hainua eta zorte hone zure ibilbide berrian. Eskerrik asko zuei.